Bueno, hasiko gea egiten berriz, baino atzetikan hartuta. Hasiko gea egiten aurreneko pausetikan bigarrenea, bigarrenetikan bueltak, hirugarrenea, eta gero azkenetikan berriz aurreneko pausa egitea. Laugarrengo pausetikan aurreneko pausura. Orduan, aurreneko pausetikan bigarrena. Lau. Bost, bat, bi, hiru, lau. Bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau. Barriz egingo dugu, bat, bi, eta hiru, eskubira. Lau, bost, bat, bi, hiru, lau. Bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru. Bigarrengo aurreneko pausuan, baino beste aldetik. Egin dugu eskubira oin ezkerrea egingo dugu. Hasi ezkerrea. Lau, bost, bat, bi, hiru, lau. Bost, bat, bi, hiru. Lau, bost, bat, bi, hiru. Berriz egingo dugu. Lau, bost, bat, bi, hiru. Lau, bost, bat, bi, hiru. Lau, bost, bat, bi, lau, bost.